Bueno, hasingo gea, Mila esker etortzeagatik lehenbizi, zuei eta baita pantailaz bestalde zaudetenei ere. Bueno, gaur aurkezten dugun novela, ez da ohiko novela bat, esan dezagun. Insomnio gauak, Elizabeth Harwickena, esango nuke gaur liburu hau irakurtzea, esperientzia literario berezi baten sartzea dala. Oroitzapenen, gauaren eta memoriaren barrura sartzea. Elizabeth Harwicken obra nagusitako bat da, nagusia ez bada, eta maisulantzat hartua izan da, eta autore honen lehenengo liburua euskeraz, izango da, gaurtik aurrera. Baina nor zen Elizabeth Harwick, ez da oso ezaguna behar bada. 20. mendeko literatura estatu batuarreko ahotsa handinetako bada. Kentuckyn jaio zen, 1916an, New Yorkeko giro intelektualaren erdigunean bizi izan zen, kritikari aparta zela esaten dute, nik ezin dut esan hori, ez detelako lan kritikoa eta irakurri, baina alakotzat daukate, aldizkari literarioen sortzaileetako bat, urte askoan, emakumei gertatu izan zaien bezala, zeran 20. mendean batez ere, urte askoan Robert Lowell poetaren emaztetzat hartze zuten. Baina gaur egun esan dezagun, zorionez bere kabuz da ezaguna, eta ahots handinetako bat da, estatu batuetako inglesaren, hizkuntzaren munduan. Eta gaurtik aurrera esaten dudan bezala euskeraz. Insomnio gauak, bea esan dudan bezala, 1916an jaio zen, baina liburu hau argitaratu zen 1900 eta 1969an. Berak, beraz, 63 urte zituela, helduaroko zea bat, liburu bat da. Eta bere maixulana, esaten da, dela. Insomnio gauak, zaila da, lehenengo gauza, genero bakar batean sailkatzea. Ez da eleberri tradizional bat, ez dago trama linealik, ez dago hasiera garbi bat eta amaiera itxi bat ere ez. Liburua memoria zatiz osatua dago, liburu fragmentarioa da, gaur egun esaten den bezala, eta gaur egun gainera modan dagoen bezala. Zati horietan, haurtzaroko oroitzapenak agertzen dira, New Yorkeko gauak agertzen dira, lagunak, Amorante eta Amodioak, galerak, hiriak eta bizitzan zehar agertzen diren pertsonak. Batzuetan, eguneroko baten antza du, beste batzuetan, kontakizun arruntarena, beste batzuetan, poema baten antza hartzen du, eta tarteka jazz giroko erritmoa agerri da. Horregatik, lotzen da askotan autore hau Billie Holiday kantari famatuarekin, eta haren gau giroarekin, eta haren ahots insomnearekin, zautzen dutenak esaten duten bezala, eta egia esan, hala ematen du, Billie Holiday jarrita egotea eta lan egitea Billie Holidayrekin egiten, hori nik askotan egiten dudan gauza bat da, eta ahots insomnea dela, esango nuke. Bueno, agertzen da baita ere, personai moduan Billie Holiday liburuan. Hau niretzat importantea da, gaur egun liburu hau eta kontatzeko modu hau oso modernoa gertatzen da. Oso garaikidea, nola baita esateko, ez da? Ohituta gaude, gaur egun, autofikziora, narrazio fragmentariora,
memoria personala eta fikzioa nahastea, gauza horiek danak hain oso modernoak dira eta oso garaikideak. Duela ia 50 urte, Elizabeth Hardwickek egite zuen, eta liburu honetan ageri da. Gainera liburuak badu beste zerbait oso berezia. Eta, nik esango nuke oso kontatzeko modu xumea duela, handikeririk gabekoa, eta dramatismo faltsurik gabekoa. Bizitza erakusten du, konplexutasun guztiarekin, zatika eta nahasian, bere edertasunekin eta bere nekeekin. Azken finean, bizitza bera dan bezala. Ez da, eta ez dakite bere kontrari nahi zen orain famatzen eta zera, baina nik uste izan behar degula, egiazkok eta hitzein behar degula olako kontuetan, ez da konsumo azkarreko liburu bat, ez da beste batzutan esaten dugun bezala eserialde batean irakurtzeko liburu bat. Gelditzeko eta berriro irakurtzeko liburua da, zati horiek berriro irakurtzeko, hausnartzeko eta liburuaren giro hori arnasteko. Ahotsa handi baten liburua da, lehen esan dizuetan bezala, Elizabeth Hardwickena, eta gaurtik aurrera euskeraz daukazuena, Jose Mari Berazatagiri esker, eta berak hitz egingo dizue hemendik aurrera. Maialen dago aldamenean noski, Maialen Berazategi, eta, irakurketatxo batzuk irakurriko egingo ditu, Jose Mariren agindutara. Egunon, denoi, bertan zaudeten guztioi, eta urrutitik pantalla bidez begira zaudeten hori ere gauza bera. Eskerrik asko etortzeagatik, eta gure lantxo honi zuen denbora eskintzeagatik. Elizabeth Hardwicki buruz hitz egiteko orduan, orain txentzun duzu, Ignacio bezalako aditu batek esaten dituenak esan da gero, itzultzaile batek asko gehiago ezin dezake esan, baina bete beharko dugu gure paper hau, eta orduan bere bizitzari buruz esan dituenak iaia nahikoa dira, baina bitxikeriaren bat esateagatik ez zela famili ilustratu, jakintzu eta liburutegi handiko bateko emakumea, bere aita iturgina zen, gure garaian linterneroa esaten zena, eta ama berriz, zertzan ama, ama besterik ez. Besterik ez, amaika seme alaba izan dakoa, jakina. Orduan, ama besterik ez. Eta ama, aipatzen dut, liburu honetan nahiko zentrala da bere presentzia ere. Bere amarekin izan dako harremana, bere amaren ezagutza, sakona, eta gaitzespena baino gehiago, esango nuke, onarpen adimentsua. Konprenditzeko nola izan zen bere ama eta bere ama bezalakoen patua. Orduan, aipatu du Ignacio Robert Lowell poetarekin, izan zuen harreman luzea, eta morboaren bila hasita denak hortan sartzen dira, ez da? Lowell honek utzi egin baitzuen, 33 urte elkarrekin bizi izan eta gero. Eta orduan, polemika oso bizia piztu zen, bi personaia oso ezagun eta famatu zirelako. Aipatu dut aita iturginaren eta kontu hori, ze justu Robert Lowell zan beste muturra, zan familia oso ospetsu, Brahman estiloko tipo bat,
mundu guztian bidaiatu zuena, aberatsa, bueno, uste eta aipagarria dela kontraste hori, eta zer da, eta banatu eta gero, Robert Lowell poeta honek argitaratu zuen The Dolphin Letters izenekoa, eta hau oinarrituta zegoen bien arteko gutunerian. Eta argitaratu zuen Elizabeth Harwicken baimenik gabe, eta morboa oraindik ere laukoiztu egin zan, ez banaketagatik bakarrik, baizik eta gero hori argitaratu zuenean, eta beraien gutunerian oinarrituta, hau handik 2 urtera insomnio gauak, sleepless nights, argitaratu zuenean, jendeak espero zuen Elizabeten erantzuna, ezta? Eta olimpikoki paso eginez, aldarrikatu zuen bera harreman horretan subjektu izana. Sartu gabe beste miserietan. Orduan, bueno, ez dut gehiago esango bere bizitzari buruz, batez ere ez da gehiago. Eta sartuko naiz bere obra aipatzen, Inaziok esan duen bezala, 2 arlo jorratu zituen berak, bata literatur kritika eta bestea fikzioa. Eta orduan, literatur kritikan eta intelektual gisa esan dezakegu oso asko gailendu zela, eta horretan lagundu zuten jakina berak argitaratu zituen kritika liburuak batetik, eta bestetik, aipatu du Inaziok ere, aldizkariak, literatur liburuen kritikako aldizkariak. Eta orduan, 1959an argitaratu zuen The Decline of Book Reviewing, liburu kritikaren gainbera, eta hor, leporatzen ziren orduko kritikariei, egiten zan liburuen kritika melenga, zorroztasunik gabea, en fin, dana loreak eta loreak laudorioak botatze hori, ezta? Eta batez ere, ez da, aipatzen zuen edo ez, baina bete-betean joz The New York Timeseko liburu kritika saia. Orduan, horrekin batera, handi bere alaxe, argitaratu zuen 1962an, 1962an, neure ikuspegia saiakerak literaturaz eta gizarteaz. Eta urte berean sortu zuen, zarekin batera, Robert Lowell, Jason eta Barbara Epstein, apellido famatua, eta Robert Silversekin batera, New York Review of Books. Nolabait, New York Timesekoari, diferentzua ematen ziona, eta berera xamar, izugarrizko ospea hartu zuena, eta esaten dutenez, bestearen pareko irakurle kopurua edo, lortzera iritsi zela, nolabait, erreferentzialtasun bat sortu zuela, New Yorkeko liburu kritiken saian, estatu batuetako liburuen kritika saian. Aldizkari horretan, 100 artikulutik gora argitaratu zituen, berak, eta gero, kritika horrekin jarraituz, liburuen kritikekin jarraituz, argitaratu zuen 1974an sedukzioa eta traizioa emakumeak eta literatura, eta 1983an Bartleby Manhattanen eta beste saiakera batzuk. Eta azkenik 1988an bat-bateko irakurketak Amerikar fikzioak. Kritikan izan zen aparta. Liburu asko argitaratzeaz gain, eragin izugarria izan zuen, artikulu pilo bat, orduan zan personaia oso sonatua liburuen kritikaren gaian. Irakasleare izan baitzan, ez dugu aipatu bere prestakuntza, bere ziketa, Kentuckyko Unibertsitatean egin zituen ikasketak, baina gero Kolumbian ere bai, eta Kolumbian idazketa tailerrak eta irakasle lanetan ere ibili zen. Eta orduan, bukatzeko, fikzioa heldu baino lehen, argitaratu zen baita ere Herman Melvilleren biografia labur bat. Orduan, guazen orain bere fikzio lanekin,
Eta, danak ez aipatzeagatik, aipatuko dut, 1945 ja argitaratu zuen Mamu itxurako maitalea, 1945 egia hutsa, eta 1979an, Inazio esan duen bezala, ia 63 urterekin, insomnio gauak. Eta gerora, handik urte askora, 2010an, Elizabeth Hardwicken New Yorkeko historiak. Orduan, karrera horrekin, imaginatuko duzuenez, sari pilo bat jaso zituen, ohoreak, Guggenheim beka, Rockefeller Fundazioaren saria, George Nathan, Smith Collegeen aurrezko diploma, National Book Awards, finalista, Arte eta Letren Amerikaren Akademiaren urrezko domina, Liburu Kritikaren Zirku Nazionalaren aipamena, bizitza osoko lorpenengatik, Ivan Setrov saria, gauza beragatik, eta ia azkenean, 1986an, egin zuten Arte eta Letren Amerikar Akademiako kide, izendatu zuten. Eta 2008 batean, ja bera hil eta gero, urte desentera, Kathy Curtisek bere biografia bat argitaratu zuen. Eta titulo hau jarri zion, Inteligentzia bikain bat, Elizabeth Hardwicken bizitza. Splendid Intelligence, The Life of Elizabeth Hardwick. Ikusten duzuen ez zan nor nahi izan emakume hau. Eta helduko diogu ja, obrari berari, insomnio gauak, eta Maialenek lagunduko dit, idazle batzuek insomnio gauak buruz esan dituzten esalditxo batzuk irakurriz. Orduan, nondik hasi idazten? Darryl Picnic, The Paris Reviewrako egin zion elkarrezketa batean, galdetu zion. Zer da lehenengo gauza, zerbait, demagun fikzioa, idaztera esertzen zarenean. Kontzeptu bat, personaia bat, eszena bat, eta Elizabethen erantzuna, gauza asko behar dira fikzio lan bat egiteko, baina egia izango da buruan abiapuntu moduko bat badagoela. Abiapuntu bat desberdina izan daitekena lan bakoitzerako. Batzuetan, buruan nuen lerro soil batetik etorri izan zait idazteko bulkada. Eta besteak galdetzen dio adibidez, eta esaten du gogoan dut, lerro soil batetik hasi nintzela insomnio gauak idazten. Eta zen, orain nire novelari ekingo diot. Baina ez dakit, hi edo xi izango nahi zen. Ez dakit lehen personan edo hirugarrenean idatziko dudan. Hortik abiatuta. Irudi eta oroitzapen ieskorren sail bat. Hardwicken prosa buruargi eta ederrak bilbatua. Sally Rooney. Eta zer da Sleepless Night? Zer du eduki? Inaziok aipatu gutxi gora bera, zer den, eta hitzen bat fragmentario esaterako, agian errepikatu ingo dut. Insomnio gauak collage dirdaitzu bat da. Genero desberdinak nahastuz apailatua. Fikzioa, memoriak, gutunak, saiakerak, erretratuak, ametsak. Distiratsua, auskorra eta bitxia. Novela bat izan zitekenaz aurrez nuen ezein nozioren desberdina. Liburu berri gutxi sentitu ditut, hain iraultzaile eta hain ausart. Lauren Groff. Zati birrindu hoien artetik, emakume baten bizitza aparta fokupean. Bizitza bat, hausnarketa bihurtzen dena 20. mendeko emakumetasunaz. Giro mentalaren gaineko novela bat. Xarmatzen duena, ahots narratiboaren zorroztasunaz eta bizitasunaz. Deskribapen arin eta erdietenez eta epigrama estandez. Ez da, beste
prosistarik Elizabeth Hardwickek adinako plazera ematen didanik. Gure hizkuntza ohoratzen du, eta gure atsekabetik suspertzen gaitu. Insomnio gauak dotorea da, jakintsua eta zaporetsua. Liburu zinez aparta. Susan Sontag. Bada, ez dakigu garbi protagonista norden, ez du aipatzen, baina ulertzen dan protagonista hori erdialdeko Kentucky estatutik iesi gazte New Yorkera jotzen du protagonistak eta nola ez, Manhattango hotel bohemio baten bukatzen du bizitzen eta antzera aurkituko du mozkorrak, aktoreak, jokozaleak, maitasuna, alkola, arropak lurrean botata. Afera iskanbilatsuak, abortuak eta bihotza apurtuak, adiskideak eta lurperatu dituenak dio berak. Alegia, gazte-gazterik hil direnak bere inguruan. Nik ala ulertu nuen nintzat. Topatzen dituen ez ezagunen esketxak. Emakume transgresore eta maiz tragikoen binetak. Garaiko arrazismoa, sexismoa eta pobrezia argiztatzen dutenak. Novela original honek familia argazkien album ordezka ezin batek egiten duen oro egiten du garai zaharren alde. Aldetxo batekin. Hemen hitzek 1000 argazkik adina balio dute. Philip Roth. Eta oroz gain, prosa bat limurkor lausotzen dena poesian. Hizkuntza bat, zeinaren baitan, zeure burua galdu edo aurkitu baizen ezake. Insomnio gauak oskiadar edo kaltzadore batez erraz identifikatzeko moduko forma bakun batean sartu nahi izatea, ariketa erridikulu bezain alferrikakoa da. Novela bezain bat da gutuna. Gutun bat saiakera bilakatua. Dudarik gabe saiakera biografia baino gehiago. Eta garaiaren eta pentsamenduaren kronika poetikoa. Eta oroimenaren gaitasun asmotsua. Kategoria horiek bakarka eduki dezaketena, baino asko handiagoa. Eymar McBride. Eta azkenik, liburu honetana zerk erakarri ninduen esan behar dizuet, izan zen Mikel Lizarraldek berrian 2023ko otsailaren 5 argitaratu zuen behatzaile baten letrak, artikulua irakurri nuen, eta horrek jarri ninduen Elizabeth Hardwicken Sleepless Nightsen arrastoan. Ze biziki interesgarria iruditu zitzaidan, harta zioena, eta Mikelek artikuluaren amaieran botatako amua oso-osorik irentzi, eta honela zioen, berak, artikuluaren bukaeran. Euskarara ez da Hardwicken lehenik ekarri. Gaztelaniaz, Sleepless Nights, Noches Insomnes, eta The New York Stories, Historias de Nueva York, atera ditu Nobona argitaletxe katalanak. Eta Sleepless Nights, frantzesez ere irakur daiteke, Nuit sans sommeil, Bichet Chastelain zerean. Gerora, jakindet, 23an bertan argitaratu zela katalanez ere. Nits de insomni. Orduan, azkenik, ni horrek erakarri ninduenez, Mikel Lizarraldaren Hardwicken gaineko artikulu hau gomendatu nahi dizuet, behatzaile baten letrak, esan dut noiz, 2023ko otsailaren 5 argitaratua, ea tentatzen zaituzten liburu honetaz gozatzera, ni itzultzera tentatu ninduen bezala. Mila esker igelari itzulpen hau argitaratzeko aukera emateagatik. Eskerrik asko. Esan behar da gainera, Jose Mariaren proposamena izan zela liburu hau argitaratzea. Ez zela guk enkargatuta eta bat ere bere kabuz etorri zitzaigun. Eta
aipatu nahi nuke, zera New Yorkeko historiak, okerrezpanago, zera postumoa dala. Bildu intzizkioten ipuinak. Bera 2007an hiltzen, eta 10-ekoa da liburua. Zera. Bere aldizkari horietan eta argitaratutako ipuinak edo bildu zizkioten. 2010an, egilea hilondokoa, postuma. Eta aipatu nahi nuke beste gauza bat lehen ahaztu zaidana. Eta da, Azala, niretzat oso polita dana, por cierto, bat ez esan da, Araiz Mesanzaren adala. Eta orain nahi bali medezu zerbait galdetu. Ni kontu bat, Maritza emakumez estatu batuaren bat, itzutzen duzu lehen aldea, Angela Davis eta norgehiago esan duzu? Anne Carson. Eta beste bat ere bai. Eta Kate Chopin. Kate Chopin, baita ere. Ez da Elizabeth Hardwick itzultzeak erronka bat izan bereziki? Bai, erronka desentekoa izan zen, klaro. Nik hori gozamenarekin lotzen dut. Ez da, gauza errexak izultzea ere tokatu zait. Baina ez da berdin gozatzen. Sufritu ere asko egiten da. Baina, masoko xamarrakarenok, horretzen bila, erronkaren bila jotzen dugu, eta inglesez irakurritan neukan, irakurri nuen, eta irutu zitzaidan, desafio desentekoa zela, hori, insomnioaren ekoizkin bat delako, ez da, produktu bat, eta hor, oso seguro ez zaude nuntzabiltzan, nora zoazen, eta zertara datorren. Gero, egia da, irakurketak behin baino gehiago irakurriala, konturatzen zarela persona honen taila, nola baita esan, ez? Egiten dituen aipuetan, ez da? Munduko idazle, intelektual eta askoren aipuak egiten ditu sarri-sarri, laburrak, ulergarriak, baina askotan izaten da aipu hori berak kontra egiteko. Osea, berak bere ikuspuntutik nor diren hoiei badauka bere nortasuna aurre egiteko eta gaina lotzen du bere historian. Kasu konkretuekin lotzen du eta hori zoragarri iruditu zitzaidan, ez? Hori zailtasun horrek erakarrita batez ere, eta gero emakumeena, hain gizon izan garenok, hainbeste urtetan, zortxiki bat ere izango dugu, eta nik erretira hartu nuenetik, al izan dudanetan, nahiago dut emakumeak itzuli, gustorago itzultzen ditut, nahiz eta, gehienetan, lehiaketen bidez eta egin ditudan zeak, itzulpen horiek, hori nik ez dut aukeratzen. Ez du arazoian detektatuta, zergatik gustuko duzun emakumezkoak itzultzea? Oso garbi dago zergatik. Etxean 3 emakumearekin bizi izan naiz gustora, urte askoan, oan ja bakarrarekin, baina, askotan elkartzen gara, eta gozada bada, eta beste muturrean jarriko nuke, gizon afaritara joaten naizenean, izaz eta barrez, eta sagardoa zazten direnean, en fin. Kuadrillatik apartatuko dute, Bueno. Zer asko importako. Igual me soy. Berai entzat bitzen. Nik ez naiz oso gustura gelditu izan dudan gauza batekin, esan liburu zaila dela ez zulertzea behintzat. Esan behar bada, liburuan sartzen da zaila, behar bada, haren eskema horretan sartzea da zaila, baina behin sartu ezkeo eta behin bere legeetan sartu ezkeo, nik uste dut gozatu egiten dela, eta gozatu egiten da, ez da kontakizun lineal bat bilatzen,
hasieran zuk liburu batean askotan novela bat irakurtzen dezunen ematen du zera lineal bat bilatu behar dezula, kontakizun lineal bat edo, gutxienez, ez da flashback batzuk eta, fin, eta hori ez da honen kasua, ez da? Orduan fragmentazio horrek eta zatikatze horrek eta eramaten zaitu beste eskema batetara eta hori da pixka bat zailtzen duena irakurketa, ez? Ez da egite asko... Nik erantziko nuke igual, berak gainerako personaiak eta topatzen dituen jende hori guztia, deskribatzen duenean ez axaletik, baizik. Bueno, danok egiten ditugu pelikulak, ez? Bestei buruz, eta honek pelikulak egin baino zerbait gehiago, bazuen halako zen bat, harrapatzeko jendearen nortasun horren atzean zegoena eta horren azalpen sinesgarri bat, ezta? Eta hori ematerakoan beti famatu izan dute horretan artista hutsa zela, ezta? Eta, claro, morboaren bila zebiltzanak espero zuten Wire baten ikuspuntua, baina ez zuten topatzen. Horregatik, nik uste Mikel Lizarraldeko ondo aukeratu zuela hitza, segurazko ondo pentsatuta, eta behatzaile baten, esaten dio, ez da, artikuluan, behatzaile bat, ez da Wire bat, behatzaile bat, da onak. Bueno, zehaz bestalde ez dago bandererik, mila esker etortzeagatik eta mila esker zuen atentzioagatik. Eta horren arte.